Etxean aurrera eraman dugun prozesue aurkeztuko dizuegu. Hauxe da proposatu diguten diseinua. Irudietan ikus dezakezue patioa zementuzko esplanada bat dela, eta bertan kirola egiteko kantzak aurreikusten direla. BBH lehenengo eta bigarren mailako ikasleek lehenengo ebaluaketan zehar patio berriaren diseinua landu dute. Hori horrela, ikasturte hasieran galdera hau luzatu genien. Proiektuan ageri den patioa gustatzen zaizue? Zerbait aldatuko zenukete? Lehenik eta behin, patioan ez zegoela apenas berdegunerik atzeman zuten. Mendiz inguraturiko toki eder batean gaude, baina gure patioa grisa eta gogorra izango da. Horrela, ikasleek argi eta garbi ikusi zuten patioak berdeagoa izan behar lukela. Hurrengo urratsa, gaur egun atsedenaldietan erabiltzen dugun espazioa, hau da zintururi parkea, nola, nortzuk eta zertarako erabiltzen den BH izan zen. Horretarako, ikasle eta irakasleek astebeteko ikerketa lana egin zuten. Ondorioak argiak izan ziren. Kantza ikasleriaren ehuneko txiki batek erabiltzen du, ehuneko 10-15 inguruk. Batez ere, futbolean aritzeko erabiltzen dute, eta jokalari ia guztiak mutilak dira. Gainontzeko ikasleak, ehuneko 85-90, inguruko eserlekuetan ezarrita egoten dira, eta gutxi batzuk frontoian edo pinponean jolasean. Zer gertatuko da beraz instituto berriko patioan? Espaziorik zatirik handiena ikasle gutxi batzuk erabiliko dutela, eta gehiengoa inguruan, hau da, periferian, pilatuta egongo dela, zutik edo lurrean ezarrita. Proiektuan ez bai dago eserlekurik ez bestelako baliabiderik aurreikusita. Diagnostiko horretatik abiatuta, DBH bat eta DBH bi mailako ikasleek talde txikitan elkartuta beste patio baten diseinuak proposatzeari ekin zioten. Eta patio berri horrek ezaugarri hauek izan behar zituztela ondorioztatu zuten. Alde batetik, naturaren presentzia handitu beharra zegoen. Eta bestetik, patioak inklusiboa izan behar zuen. Hau da, ikasle guztiei espazio modu parekide eta orekatuan erabiltzeko aukera eman behar genien. Neska zein mutilei, kirolzale direnei, eta baita bestelako zaletasunak dituzten ikaslei. Eta noski, irisgarria ere izan behar zen. Hauxe izan da, ikastetxean diseinu irabazlea. Hemen datorrena Santa Marinako errepidea izango litzateke. Eta hemen dago autobus geltokia. Patiora sarrera honetatik sartuko ginateke. Eta ikastetxeak L bat egiten du. L horretan, aterpe nahiko zabal bat dugu. Eta ikasleek proposaturiko diseinuan, kirola egiteko patioaren bi heren erabiliko dira. Bertan, bi kantza marraztuta daudelarik, futbolean, saskibaloian edo eskubaloian aritzeko. Patioaren beste zatia, berden gune bat aurre ikusten da. Bertan zuhaitzak, esertzeko mailak, pinpon mailak edo kalistenia zirkuitu bat jartzea proposatu dute. Eta eserita egoteko gradak ere bai. Horrez gain, azken zati honetan, izkina honetan, berdegunetxo bat jarri nahiko lukete, belarrarekin, eta bertan, mailak eta zuhaitzak landatu. Gimnasio hori pegatuta, hortua egongo da, ikasjarduerak burutu ahal izateko. Eta ikastetxearen atzeko aldeko belardi honetan, rokodromo bat jartzea proposatzen dute. Argi daukagu, proiektuaren protagonista nagusiak ikasleak direla, baina prozesu parte hartzaile honetan, eskola komunitateko gainontzeko kideek ere ekarpenak egiteko aukera luzatu nahi dizue. Horregatik, ikastetxeko familiei eskatu nahi dizuegu, helbide honetan zuen proposamenak egitea, zuzendaritza@etxebarribhi.org. Eskerrik asko zuen parte hartzeagaitik, denon artean lortuko dugu.